Zoriona garaipena lortu duzu gaur Euskadiko txapelketa honetan. Taldea bikain aritu zarete, pike bidean zarete indartsuenak izan, baina txomintxura bidean azkeneko kilometro hauetan bai lortu duzuela lasterketa iristea, eta hortikan zu garaipen Maldagora nola junda? Eskerrik asko, lehenengo bi taldekide eskapatu dira, eta pike bidean eraso jo dut, eta aprobetxatu naiz Markel eta Jon horrean zegoela, eta Markelekin Mikel Sanz atxetik joan gara, eta Markelek egin dit lanzamiento, eta gero eraso batean irabazi egin dut sprintean. Sprint indartsua izan da, Malda gogorra bada hemengo. Bai, bati asko eman ditut, eta baina eskerrik asko esan behar diot Markeli oso ondo egin duelako. Zen zan zuen hasierako aurrekuspena, zen prestatzen zenuten itea? Ze bakeksiak aso agian zuen planak pixka zapustu ditu? Gure lehengo ideia zen pike bidean eraso jotea, eta horrela egin dugu, taldean bikaina aritu gara, eta dena ondo joan da. Piskat hor piken aurren ez aretenean izan, hor zalantzak hartu dira supongo, baina Markel eta zure artean azkar antolatu zarete? Zalantzak egon dira, baina Markelekin ondo aritu gara, eta denauk batera Mikel Sanz harrapatu dugu, eta gero garaipena lortut. Zorionak. Eskerrik asko.